Lehenengo galdera, Daneli egingo diot, errepikatzekotan zaudete? Bai, nire izena eman dut, eta bai, parte hartuko dut. Eta zer esango zenioke, entzuten ari den pertsona hori, familiei? Nik esango nuke, zalantza baldin badauka familia batek, bada ezpada izen emateko. Ez delako da mutuko, programa izugarri honetan murgilduko delako, eta hainbat esperientzi biziko dituelako, errepika ezinak, hainbat sare egingo dituelako, ezagutuko duelako haien errealitatea, eta haiei erakustea zer den gure kultura, gure hizkuntza eta gure ohiturak izugarria delako, ez? Eta hemengo sare hau handitzen joatea oso garrantzitsua dela, haiek han bestei ere transmititzeko zer den gurea, zer den Euskal Herria eta zentzu diren gure tradizioak, ohiturak. Familientzat ere aukera bat da, lan egiten dutenean, gazteak ere gurekin daudelako, etxetako gazteek ere parte hartzen dute ekintza, tailer eta irtera guztia hauetan, orduan, bada iaia 24 orduko komuna bat denok batera euskal kulturan murgildu nahian. Eta asteburuak, larun bat eta igande izaten da, gazte bakoitzak familiarekin, nahi duena egiteko. Askorentzat lehen aldia da Euskal Herrian, orduan, beraien arbasoen herriak, edo bizirik egotekotan, bera aiton amonaren lenguzuren bat, bizitatzera joaten dira, edo, egia da San Fermin garaian ere etortzen direla, asko San Ferminetara joaten dira, baina, hori, 3 aste izaten dira, oso intentxo, baina uste dugu oso polit.